Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan izenburuan ikusi dezakezuen bezala, bale? Manipulatutako edo deepfake bideoak nola detektatu. Bueno, gaur egun bizi garen munduan geroz eta ohizkoagoa da adimen artifiziala, bale? Edo IA, gure bizitzak edozein atalean erabiltzea, bale? Kasu batzutan kontzienteki, beste batzutan nahi gabe, bale? Eta bizitzan gertatzen den moduan, dana duke alde ona eta alde txarra, bale? Eta adimen artifiziala beste gauz batzuk bezala tresna bada, baina tresna horrekin egiten erabilpenaren arabera, emaitza desberdinak izan daitezke, bale? Eta pixkat horren inguruan hitz egingo dugu gaur. Bueno, zalantzaren bate baldin bakozue, noizan behin komentarioan eta begiratzen jago naiz, bale? Zuen zalantzak argitu ahal izateko. Bueno, gaurko hitzaldiarekin hasiko gara orduan. Sarrera moduan, deepfake bideoak adimen artifizial bidez sortu edo manipulatutako bideoak dira, bale? Audioak edo irudiak izan daitezke. Inoiz gertatu ez den zerbait erreala eman dezaten. Izena deep learning ikaskuntza sakona edo fake gezurrak kombinazioa da, bale? Bi hitz horiekin deepfake hitza sortzen da eta azken esan nahi duena da gezurrezko irudia edo azkenean gaur egun adimen artifizialak internetean dagoen informazioa erabiltzen du guri nolabait erantzun bat emateko, baina beste aukera batzuen artean deep learning teknikak ere erabiltzen ditu nolabait ikasi ahal izateko, bale? Eta ikasketa horrekin gero berak lortzen duena da irudiak, audioak, bale? Edo bideoak sortzea. Benetazkoak ez diren irudi, bideoak, audioak sortzea, bale? Zertarako? Hori ja adimen artifiziala hortarako erabiltzen duen pertsonari galdetu beharko genuke ze helbururekin sortzen duen hori, bale? Azkenen adimen artifizialaren helburua da ikastea, gauzak geroz eta hobeto egitea, errealismo ahalik eta gehien izatea, bale? Horregatik beti ikasten dago duela 5 urte, adimen artifizialak zeukan gaitasunak, ez dira gaur egungo gaitasunak, bale? Zergatik, azken 5 urte hauetan gauzak ikasten joan da, eta gaizki egiten zituen gauzoiek hobetu egin ditu, bale? Eta hori danarekin, orokorrean, bale? Zineman aplikazioak badituzte ere, bale? Adibidez, aurpegiak gaztetzea, efektu bereziak, satirak eta umorea egiteko, bale? Desinformazioa, iruzur digitala, ziberbullyinga edo identitate suplantazio arrisku serioak ere planteatzen dituzte, bale? Adibidez, Terminator saga hori hartzen baldin badugu, zer gertatzen da, 80. hamarkadako, 80. erdialdeko hamarkadan hasi zen, okerrez banago, bale? Eta, pelikula asko atera dituzte, aktore nagusia ia beti aktore berdina izan da, zer gertatzen da, gaur egun 2026. Urtean gaude, 1980. Hamarkadan esaten baldin badugu hasi zela lehenengo filma, 25 urte pasa dira, eta aktore hori garai hortan 40 urte baldin bazauzkan, gaur egun 60 eta asko, bale? Eta hori, hola, datuak asko borobilduta. Orduan, aurpegian, gorbutzean, danean asko nabaritzen dira 25 urte, irudian ere bai, kamaran edo, teknologiaren gatik, bale? Eta, azkenean, adimen artifizialekin zer lortzen da? Zaharragoa errealidadean
pertsona bat zargo da irudien arren, teknologia honekin, adimen artifizialarekin, pertsona hori beste adin batekin nolabait sortu dezake irudi hori, edo bideo hori. Vale? Ze, claro, pertsona fisikoki ez du aldatu behar, baina pertsona hori 20 urtekin nolakoa zen eta guk nahi dugun mugimenduak egiten sortu ditzakegu, vale? Adimen artifizialarekin. Eta hori pelikula askotan egin da. Star Warsen okerrez banago ere, hilako pertsonaiak ja fisikoki mundu honetan ez dauden pertsonaiek ezin zuten parte hartu filman nahi izan da ere, bizirik ez delako, teknologia erabiltzen da, nolabait pertsona hauei, aktore hauei bizitza emateko, bale? Eta filma berri batean jartzeko, adibidez, bale? Adimen artifiziala gaur egun, edo zer gauza sortzeko ere erabilitek, ez bakarrik interneten informazioa bilatu alizateko gero guri emaitza bat ematiko. Eta beraiek bere kabuz ere, internetetik atera duten informazioarekin eta informazio horrekin ikasi dutenarekin gauza berriak sortzeko gai dira, bale? Bueno, zer sortzen da? Adibidez, face swap, bale, edo aurpegi ordezkapena. Hau, azken aldian ez dagoen modan, baina duela urte asko nahiko modan egontzen eta garai horretan etzen adimen artifiziala egiten zuena, baizik eta, programa batzuk zeuden, bi irudi ematen zitzaizkion, eta irudi batetik bestera nola pasatzen zen, sortzen zuen nolabait transizio hori. Gaur egun guzti hori adimen artifizialarekin sortzen da, bale? Ezen testuan esaten duguna da, pertsona baten milak irudi aztertzen ditu, bere aurpegia, eta be pertsona baten gorputzari buruzko adierazpenek oso modu sinesgarrien itxasteko. Vale? Gorputz, ez dakit, edozen pertsonaren argazki bat hartzen dugu, eta esan dugu irudi honei, aurpegia aldatu nahi diogut, eta bere aurpegiaren ordez, beste aurpegi hau jarri mesez, bale? Beraz, zuk bi argazki ematen duzu, alde batetik gorputz horretan jarri nahi duzun aurpegiaren argazki bat, eta beste aldetik gorputzaren argazki bat, bale? Eta gero, beste dozen adimen artifizialean gertatzen den moduan, guk nahi duguna esan behar dugu, bale? Beraz, aurpegi hau gorputzenetan jarri, bale? Asko laburtuta esaten ari naiz, bale? Baina, pixkat kontzeptu bat ulertu dezatzen. Eta, face swap, bale? Aurpegi aldaketa bada, besterik gabe. Zer gehiago egin dezakegu? Ahots klonazioa, bale? Hau da, hau pertsona publikoak, arrisku handia daukate teknika honekin zergatik, adibidez, interneten pertsona publikoen audio asko daude, aukeratu nahi dezutena, politikoak, telebistako aurkezleak, kirolariak, aukeratu nahi duzuna, eta gehiengoen audio zatiak topatuko ditugu nunbait, bai bideo batetik aterata, irrati batean elkarrizketa batetik, nahi ezun tokitik, baina interneten pertsona publikoen audiak edozein tokitatik hartu dezakegu, eta hori hartuta, beraien hautsa nolabait klonatu egin dezakegu, azkenean pertsona bakoitzak hitz egiteko modu bat dauka, erritmo bat dauka, tik batzuk esan ezagun ere, danok dauzkagula tik batzuk hitz egiteko garaian, askotan agian gu ez gara guzti honetaz oroitzen, ez da guzti honetaz konturatzen, baina hor daude tikoiek eta hitz egiteko garaian adimen artifizialak gauza guzti hauek aztertu egiten ditu gure ahotsa klonatzeko, eta ondoren zer egin dezakegu, tekstu bat ematen diogu, nahi duzun testua, eta adimen artifizialak egiten duena da, gure ahotsa izango baliz bezala, testu hori irakurri egingo luke. Beraz, horrekin sortu dezakegu audio bat, pertsona baten nolabait hizkerarekin,
guk nahi duguna esaten, bale? Eta, bueno, hau ja duela urte pare bat okerrez banago, Estatu Batutako Kongresuan, Kamarako presidentariok errez banago izan zen, bere ahots duplikazio batekin edo klonazio batekin, bale? Audio bat jarri zioten eta pertsona hau harrituta zegoen, ze karo, berak esan ez dituen gauza batzuk esaten ari zen audio hori, baina benetan bere ahotsa izango baliz bezala, bale? Eta hori ja duela 2 urte. Gaur egun sistemak asko hobetu dute, bale? Eta, claro, 5 segundoko audio batekin ez dauzka, bueno, bai, modu batean edo klonatu dezake, baina detaile guztiak ez ditu klonatuko behar bezala, bale? Gero zeta audio luzeago eman, esaldi ezberdinekin, eta horrela nolabait zu pertsona batek hitz egiteko garaian dauzkan ezaugarri guztiak aztertzeko aukera baldin badauka, guzti hori kontuan izango du, bakarrik zure hizkeraren zati bat ezagutzen baldin badu, bakarrik zati hori aplikatuko dio, bale? Horregatik, geroz eta audio luzegoa izan ahots hori aztertzeko, geroz eta realismo handiago izango du klonazio hori. Gehiago egin dezake adimen artifizialak. Sorkuntza automatikoa, lehen komentatu dugu, bale? Eszena bat deskribatzen dugu, adibidez, funambulista bat soko baten gainean oinez, bale? Eta klipak hutsetik sortzeko aukera hori izango luke. Gaur egun modu hori da automaten errazena. Akats asko izaten baitituzte. Bale? Bueno, azkenean adimen artifizialak egunero hobetzen dute, bale? Zeren beraiek egiten dutenarekin ere ikasi egiten dute. Deep learning lehen aipatu dut, teknika horrek adibidez, kasu askotan egiten duena da, adimen artifiziala hartuta, beraiek nolabait emaitza bat sortzen dute, eta adimen artifizialak berak sortu duen emaitza hori aztertu egiten du, ikusteko zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, zertan hobetu behar duen, eta nolabait beure buruan eri aztertuta ere ikasi egiten du. Bale? Hemen, hori, enpresa batetik beste, hau da, adimen artifizial batetik beste batera, bueno, ikasitako hori algoritmoak hobeak edo okerragoak dira, orokorren danak nahiko antzeko dira, baina segun eta zertarako, adimen artifizial batzuk audioan nolabait espezializatuta daude, beste batzuk bideoan, beste batzuk iruditan, bale? Baina patroi orokorrena izaten da, emaitza honak nahi baldin baditugu, danak ordaindu beharreko izango dira, bale? Asko jota, agian, baten batek, adibide bat probatzen utziko dizu doainik, baina hortik aurrera, normalean, emaitza honak lortzen dituzten adimen artifizialak, danak suskripzio plan bat eskatuko dizute, bale? Eta doainek direnak, bueno, gauzak egiten utziko dizkigu, baina ez dira honenen pare egongo, bale? Eta ez da izango azkeneko adimen artifizialaren teknologia erabiltzen duten adimen artifizialak izango. Azkenen, badibidez OpenAI ChatGPT-ko enpresa dena, bale? Bueno, ChatGPT doainik eskaintzen du zerbitzu bat, baina suskripzio moduan ordaindu beharreko plan bat ere eskaintzen du. Eta ez dute teknologia berdin erabiltzen, hainbat kasutan, doainik eskaintzen den zerbitzu horretan, ez dute eskaintzen beraien adimen artifizial onena, bale? Eta hori ere hor dago eta ulertu beharra dago. Bueno, ze arrisku daude? Asko, ze azkenean, hasieran aipatu dut, adimen artifiziala tresna bada, eta arazoa ez da tresna, arazoa da tresna erabiltzen duten pertsonak, bale? Eta, bomba nuklear batek zeintzu daukat eskura oso gutxik, baina interneta adimen artifiziala erabiltzeko mundu guztia dauka, eta mundu osoan milioika pertsona daude, eta geroz eta pertsona gehiago estadistika hutsa da, bale? Aukera gehiago izango dira, adimen artifiziala helburu maltzurrekin erabiltzen dituztenak, bale?
estadistika hutsa. Horregatik esaten dut, arriskuak asko direla, besterik gabe. Bueno, ze arazo mota izan ditzakegu? Ziberjazarpena, bale? Erraz sor daitezke bideo eta irudi iraingarriak, bale? Pertsonen eta erakundeen irudiari kalte egiteko asmoz. Errealitatetik bereizteko zailtasuna dela eta estugarria izan daiteke, baina zaurgarritasun sentsazioa sortu dute, bale? Bueno, azkenean gaur egun lehen esan duguna, adimen artifizial bati pertsona baten hainbat argazki ematen balin badizkiogu, nolabait pertsonari nolakoa den aztertzeko fisikoki, gero adimen artifizialari, eskatzeko aukera daukagu, bale? Prompt baten bitartez, hau da, testu baten bitartez idatziko diogu, pertsona hau helburu bezala hartuta, guk pasatako irudietan dagoena, egintzazu bideo bat, pertsona hau, beste hau, akzio hau egiten, horrekin bideoa sortzen dugu, bideo hori gero sare sozialen bitartez zabaldu egingo dugu, eta normalean jendeak ez du baloratzen jasotzen duena egia den edo ez du aztertzen bideo, audio edo argazki hori nondik ateratzen den, nork sortu duen, bale? Danok kritikoak izango bagina, hori egingo genuke, baina errealitatea ez da hori, jendeak ez du kontuan izaten horrelako datuak, eta horrek sortzen duena da, pertsona horrek bideo hori egiten du, ikusten du, barkatu, bideo hori beste jende askorekin partekatzen du, oraindik gehiago zabaltzen da, eta ez da bideo hori egia den edo gezurra den jakin gabe. Eta karo, gaur egun internet bidez informazioa oso bizkor zabaltzen da, eta behin informazioa zabalduta, atzera bueltatzerik ez dago. Beraz, sortutako kalte hori, nahita edo nahi gabe izan da, hor egongo da. Orduan, ziberjazarpena aukeretakoa da, desinformazioa eta manipulazioa gauza berdina. Gaur egun gauden egoerarekin, gerrak hainbat tokitan izan da, jende askok, erakunde askok, erabiltzen dituzte adimen artifizialak, gerra hauetan teorikoki sortzen diren gauzak sortzen dituzte adimen artifizialen bitartez, eta gero sare sozialetan banatzen dituzte, partekatzen dituzte, jende askora iritsi ahal izateko. Bai alde batetik eta bai bestetik. Eta lehen esan dudan moduan, jendeak ez du baloratzen nondik ateratzen den, ikusten adiren hori egia edo gezurra den, eta horrekin azkenean lortzen dena da, jendea manipulatzea. Hau da, jendearen iritzia manipulatu egiten da, baten edo besten alde. Hau ez da gaur egungo gauza bat. Garai batean ere egiten zen, prentsa bitartez, panfleto bitartez, baina gaur egun, internetak informazioa zabaltzeko duen bizkortasun hori, ez dauka parerik. Adingabeak bereziki aulak izan daitezke identifikatzeko orduan, eta ideia faltsuak edo baieztapenak egiazkotzat ditzakete. Era berean, eduki desegokia irits daitezke, baina baita komunitate arriskutsuetan sartu ere. Azkenean, dana bai lehen ziberjazarpena desinformazioa edo manipulazioa azkenean fijatzen bartzarete dana berdina da. Oda, egia ez den zeo zer bidali edo jasotzea. Gauza da, segun eta zein arlotan, gero emaitza ezberdina zen daiteke, baina akzioa zen ezagun berdina da, Eguki desegokia sortzea. Ohikoa da, alaber, beste pertsona batzuen irudiak erabiltzea, ez bakarrik ospetsuak, helburu komertzialekin bideo desegokiak sortzeko. Xantaia edo estortxorako arma gisa, edo haiei kalte egiteko eta haien orearen kontra egiteko. Nik bete esaten dut, gaur egun WhatsApp bidez edo jasotzen dugun edo zer gauzataz, hasiera batean behintzat, ez fidatzeko, ondo baloratzeko,
nork bidali digun argazki edo bideo edo audio hori, eta ea zentzua daukan pertsona horrek hori guri bidaltzea. Logiko izango litzateke pertsona horrek bidali digun hori guri bidaltzea, berak ateratakoa da, edo nondik lortu du pertsonanek guztia. Azkenen horrekin, nolabait, balorazio bat egin dezakegu, jasotzen dugun material hori, ea sinesgarritasun minimo bat badaukan, edo ez, bale? Eta, kasu honetan eduki desogokia sortzea, azken urtetan ere, askotan zer gertatu izan da eskola batzuetan. Gaur egungo umeak, eskolara danak doaz telefono batekin, bale? Eta danak erabiltzen dituzte teknologiak, batzuk beste batzuk baino hobego, bale? Eta azken urtetan zer gertatu da, eskolako gazte batzuek erabili dute adimen artifiziala, beraien kide batzuen argazki edo bideoak sortzeko, bilutxik, edo beste gauz batzuk egiten, bale? Eta, karo, ondoren gurasoak konturatakoan, danak harrituta. Ez gara harritu behar, zeren adimen artifizialak gauza hauetarako erabili daitezke, eta egin beharra daukaguna da, gizarte bezala, eta gurasoak ere bai, kontuan izan behar dira gauza hauek, eta gurasoek bere seme-alabei erakutsi behar dite gauza hauek nola erabili, bale? Hori, epe luzera, horrelako arazoak izan ez nahi ez baditugu, argia eta garbi. Beste kasu bat zen izanteke, identitate lapurreta, bale? Hemen ere kasuak eman dira, WhatsApp bidez jasotzea audio bat, badibez, ahots kolonazio, lehen komentatu guna ahots kolonazioarekin, bale? Audio bat bialtzen dizute, seme-alabaren audio bat adibidez, zanez, sekuestratu egin dutela, eta dirua bidaltzeko, edo horrelako zer. Kasu horietan ere, urduri jarri baino lehenago, aztertu ea zentzurik baldin badaukan audio hori jasotzea, komunikatzen saiatu lehenengo pertsonarrekin, adibide bezala, bale? Kasu honetan zer esaten digu? Diapositibak, deepfakeak, identitate faltsutzeak egiteko eta sarean iruzurrak eta iruzurrak egiteko erabil daitezke. Adibidez, zerbitzuetan, banku transakzioetan eta abarretan alta emateko. Azkenean, adimen artifizialarekin jendaren argazkiak nolabait sortu badaindu daitezke, sare sozial batean altan eman gaitezke pertsona baten izenarekin, eta sistemak ez du begiratu behar benetan zu pertsona hori zaren edo ez. Zuk aukeratzen duzu zen eta zen abizen eta ze datukin eman nahi duzun altan, eta sistemak ez daki benetazko pertsona zaren edo ez. Beraz, adimen artifizialaren kontu zibili behar da. Zinean sartzen baldin bagara ere, ze gertatzen ari da, produktora batzuek, Warner eta horrelako batzuak ere bai, adimen artifiziala erabiltzen hasi dira, ez bakarrik hildako pertsonak nolabait berriro pantailan sartu alizateko, baizik biziraun jendea nolabait filmetan jarri alizateko, baina beraiei ez zer ordaindu gabe. Zergatik, adimen artifizialarekin sortzen dutelako eta aktoreak ez dute beste zer egiten. Oda, aktore baten irudiaz baliatzen dira, ondoren filmo batean sortzeko. Beraz, horre ere, nolabait, identitate lapurreta hori ere badago, hau da, norbaiten irudia erabiltzen ari da, beraiek onartu ez duten gauza baterako. Arriskoak ere hor daude. Nola detektatu dezakegu noiz den benetazkoa edo ez? Azkenean hori konprobatzeko modu fidagarririk ez dago, hau da, fidagarritasuna ehuneko ehunean esan dezagun. Badaude, gomendio batzuk, gauza batzuk fijatzeko, baina horrek ez du bermatu behar ezer, hori ere argi auki. Nola detektatu? Deepfake bat detektatzeko gero eta zailagoa da, lehen esan duan bezala, geroz eta hobegoak direlako sistemak. Teknologiak azkar egiten dutelako aurrera, baina oraindik
josturak daude. Eta adimen artifizialak ez duera bat leguntzen lortzen. Vale? Bueno, orain arte zinean ere gertatzen zen bezala, zinean zer gertatzen da, irudi guztiak ez direla kalean grabatzen, vale? Estudio batean grabatzen dira. Eta gero ordenagailu bidez, vale? Fondo edo paisai nahi den paisai hori jartzen da. Beraz, adibidez, Txinan gaudela adierazteko filma batean, ez daukagu Txinara grabatzera joan beharrik. Vale? Estudio batean irudia grabatzen da, fondo urdin edo berde batekin, eta gero postprodukzioan nolabait atzeko paisai hori jartzen da. Vale? Guzti teknika horretan ere, vale? Pixkat fijatu ezkero, josturaiek ere ikus daitezke. Eta adimen artifizialak ere arazoiek badauzka kasua batzuetan. Vale? Bueno, meajeterki batean akatsa bilatzea bezala da pixka bat. Vale? Non begiratu jakin behar da, eta batez ere, seno nahi zen. Azken hau praktika kontua da, baina esaten dizuet. Nahiz eta teknika edo trukotxo hauek erabili, ez ditugu uneko gauzak, seuneko unean akatsa hauek detektatu behar. Vale? Hori ere argi auki. Bueno, adimen artifizialaren puntu honetako bat da, keinu irregularrak, vale? Askok azten dute, gizakiok modu naturalen egiten dugula keinu, vale? Pertsonak diktir egiten ez badu, edo modu robotikoan egiten badu, susmo har dezagun. Adibidez, pertsonak mugitzeko momentuan mugimendu natural badaukagu, baina adimen artifizialak kasu askotan mugimendu horiek pixkat robotizatu egiten ditu, vale? Hau da, mugimenduak ez dira naturalak, eta mugimendu horietan adibidez topatu ezakegu hori natural ez baldin bada, segura asko adimen artifizial batekin sortua dago edo gutxienez ordenagailu bidez, vale? Beste adibidez, begira 5 edo hutsa, vale? Batzuetan begiek ez dute buruaren mugimendua jarraitzen edo badirudi ez direla benetako ezer fokatzen ari, vale? Hori, begira da ez beti zuzen pantaira begira, vale? Baina adibidez buruak ere mugitzen du, baina begira da beti horra, ez du parpadeatzen, eta azkenean fijatu nahi dezun pertsonan, begietan beti tik txiki bat izaten du pertsona bakoitzak, denek, kasu batzuetan bi begiak batera izteko momentu horretan, beti egoten da desfase minimo bat, begi batekin edo bestarekin, kasu batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, eta ordenagailuak kasu askotan parpade hori ez dauka, vale? Eta egiten baldin badu erritmoa ez da bat ere naturala. Egia da hor bakoitzak bere erritmoa daukala ere parpadeoan, vale? Baina bueno, detai txikia dira, eta detai txikioetan fijatzen garenean, kasu batzuetan gauza arraro horiek ikus ditzazkegu, eta nolabait arradiren gauza horiek naturalak ez direlako konturatzen gara, eta kasu horietan adimen artifiziala dela esan dezakegu, vale? Baina esaizuet, horrekin ere ez dugu bakoitzaren pertzepzioa desberdina da, beraz, ezin dugu ezer bermatu guztionekin. Beste detai txiki batzuk, ahoa, vale? Espainietako sinkronizazioa. Espainien mugimendu soinu zailenekin, vale? Ederki bat datorren erreparatzea. B, P edo M bezala, vale? Bueno, hemen ere hizkuntzaren arabera, gauza hauek aldatu betin da, baina egia da, Espainien sinkronizazioa, hor nabaritu daitekela, vale? Zer gertatzen da? Claro, gure kasuan euskaraz edo gazteleraz, gure amaizkuntzak direnak, hoien audio bat entzuten harin badegara, eta bideo ere gazteleraz benetan audio originala hizkuntza horretan baldin badago, hor bai detektatu ezakegula. Zer gertatzen da, gure kasuan adibidez, filma edo serie gehienak, estatu batuetik edo beste herrialde batzutatik datoztenak, beraien hizkuntza ez da ez euskera, ez gaztelera, eta kasu hortan doblaje bat dago tarteko. Beraz, hor, bai edo bai, sinkronizazioa ez da ondo egongo, bale? Ze sinkronizazioa, Espainien erritmoa eta esaten den erritmoa, normalean ez dator bat, bale?
hizkuntzaren desberdintasunagatik. Beraz, adimen artifiziala erabilita edo ez, hor sinkronizazioarekin arazo bat izango dugu. Baina, adibidez, ingelesez dela baldin badakigu eta Espainiak gaztelera euskarako ritmoan mugitzen baldin badara ondo, hor badakigu gaizki dagoela. Ze Espainiak gure hizkuntzan ritmoan edo sinkronizazioarekin mugitzen dira eta ez duke horrela izan behar. Vale? Beraz, pixkat zentzuz jokatu kasu hortan ere. Vale. Hauaren barrukaldea, adimen artifizialak arazoak izan ohi ditu milak, hortzak eta aho barruko itzalak bisortzeko. Pertsonak hitz egiten duen bitartean, badiez, hor ere, Espainiak, kasu askotan pertsonak tik batzu daukate, Espainiaren alde bat pixkat gorago izaten dute, adimen artifizialak normalan ez ditu horrelako gauzak izaten, eta kasu honetan aho barrukaldea, hortzak, mingaina, guzti hori, normalean, irudi batean detail gutxi izaten du, eta horrekin ikasteko adimen artifizialak zailago dauka, eta hor beti, edo ia beti akatsak ikusiko ditugu adimen artifiziala erabili bada. Espainiak baino gehiago, hortzak, mingaina, eta aho barruko detaile horietan. Normalean detaile txikioetan fijatzen gara. Irudi, lehen plano bat baldin bada, bai. Baina pertsonaren plano oso bat baldin bada, ahoak oso espazio gutxi okupatzen du, eta detaile txikioetan fijatzea oso zaila izaten da kasu horietan, eta ez ditugu akatsak hor ikusiko. Lehen plano batean, bai. Batzuetan, orban zuri edo lauso bat ikusi dugu, banakako hortzen ordez. Zer gehiago, maskara efektua. Ertz lausoak, burua biratzean, masailezurra lausotzen dela, edo ilea larruazalarekin urtzen. Dela ikusten badugu, seinalargia da. Adimen artifiziala, ertz lauso edo oso indartsuak aplikatu ditu objektuetan akatsak disimulatzeko. Azken adibide bat horrela orain buratzen iPhoneko iruditan, telebistan edo elkarrizketetan askotan ateratzen den, normalan iPhone batekin egiten dute, edo portatileko kamarrekin, eta zer gertatzen da, pertsonaren buruaren atzekaldean dagoena, desenfokatu egiten dute, edo fondo bezala argazki bat jartzen dute, baina justo buruaren ertzetan, limite horietan, gauza raro asko ikusten dira. Hori izaten da, adimen artifizialaren bitartez efektu horiek aplikatzen direlako, eta adimen artifizialak askotan ez da gai detektatzeko ondo ertz horiek. Eta, hor efektuak aplikatzen ditu, eta oso arraro, oso gaizki geratzen da. Eta hor, kasu horietan adibidez, bakoitzaren hilaren arabera, oraindik argiago ikusten da kasu hori. Ile luzeekin, normalen, ile luzeekin gertatzen dena itzal asko sortzen dira, volumen ezberdinak egoten dira, eta adimen artifiziala oraindik gehiago nahasten da gauza hauekin, eta oraindik okerrago aplikatzen dio efektua. Baina, egia da, geroz eta hobe egiten dutela, baina errealitatea hori da gaur egun. Itzal arraroak ere sortzen ditu, lehen ertzekin hizketan geunden, batez ere ertzekin, baina azkenen ertzak eta itzalak bat datoz. Azkenean irudiak, nolabait, adimen artifizialak kontrastoiak bilatzen ditu, ertzak itzal horien bitartez nolabait sortzen dira, beraz lotuta daude. Batzuetan aurpegiaren edo objektuaren argiztapena ez dator bat atzeko argiarekin. Adibidez, aurpegiak distira handia du, baina ingurua ilundago. Proiektatutako itzala ez dator bat modu naturalean. Hau ere, filmetan kasu askotan ikus daiteke gaur egun. Zergatik, irudi zati handi asko ordenagailu sortzen dira, ordenagailuan argia norabide batekin jartzen da, baina gero benetan fisikoak grabatzen den irudian argia ez dago toki berdinean, beste toki batean dago, eta argiak eta itzalak ez daude behar den tokian. Azken,
Gauza da, orain arte, lehen esan dut, pantalla berdea edo urdina erabiltzen zela zinean orain arte grabatzeko eta fondoak eta jartzeko, teknika hori aplikatuta ikasi du adimen artifizialak eta horrek dauzkan akatsa asko dauzka adimen artifizialak ere bai, bale? Baina, bueno, hobetuko dute, suposatzen dut. Bueno, beste kasu bat, perfektuegia denean gezurra da, bale? Azkenean gaur egun ere telefonotan zer gertatzen da, jende askok, efekto belleza edo aplikatzen diote eta topera aplikatzen diote. Azkenean zer gertatzen da, irudian azala, jainko bat izango balitz bezala gertzen dela, bale? Beraz, errealismo guztiak kentzen dio, eta kasu honetan pixkat antzeko zer gertatzen da, bale? Azal perfektua deitzen dena. Deepfakeek, zimurrak, horinak edo imperfekzio naturalak kentzen dituzte. Azal leunak edo iragazia dela ematen badu, artifiziala izan daiteke. Azkenean, azala, ume batean oso suabe agertzen da, normala da. 80 urte dauzkan pertsona batean, zimur bat ere ez baldin baduka, edo lientzo bada, margolan bada, edo hori manipulatutako argazki bada, argita garbi, bale? Adimen artifizialaz manipulatuta edo ordenagailuko software bat erabilita, bale? Photoshop edo horrelako beste zeozer, hala ere, esan barra dago Photoshop edo horrelako programa gaur egun, geroz eta gehiago beraien funtzioak adimen artifizialaren bitartez egiten dituztela eta nolabait guri manipulatzeko kontrol gutxi ematen digute. Baina, ez dugu horren inguruan gaur hitz egingo. Zer gehiago, bitxiak eta betaurrekoak. Betaurrekoetan, islak edo belarretako batzuen mugimendua zoratu egiten dira, deepfake batean, gauzi txikiak edo dirdirak irrealak sortuz. Azkenen, detai txikitan fijatzen baldin bagara, irudiaren arabera, mugimendu arraroak egingo dituzte, naturalak ez direnak, dirdire arraroak ere sortzen dira, horrelako gauzak, baina filma bat ikusten gaudenean, ez gara fijatzen detai txikietan, irudi osoan fijatzen gara, modu momentu berean, beraz, gero behin eta berriz ikusten dugunean bideo berdina, orduan detai txikietan fijatzen joango gara, baina zera batean, normalean ez gara detai txikietan fijatuko, Bideoko errore espezifikoak, keinuak, edo flickerin, adimen artifizialak sortutako bideotan, objektuek vibratu egiten dute, edo forma pixkat aldatu egiten da fotogrametetik bestera, lehen komentatu dizuena. Zer gehiago, mugimendu antinaturala, hau ere, lehen komentatu dizuet, azkenean, pertsonalak mugimendu natural batzuk dauzkagu, eta horrela ez denean, pixkat lehen esan dut robotizatuta agertzen direla, kasu horietan badakigu hori ordenagailu bat sortuta dela, hori edo adimen artifiziala aukeratu nahi zutena, baina erreala ez da. Zer gehiago, transformazioak, face swap lehen aipatu dut, hori da transformazio bat, adimen artifiziala bada, ohikoa da, esku bat gradualki beste gauza bat bihurtzea, edo objektu bat beste batean atzetik pasatzean desagertzea, gauza bat beste elementu batean bihurtzen denean eta zentzurik ez daukanean, hori badakigu adimen artifiziala sortuta dela edo ordenagailu sortuta, erremintak edo metadatuak, hau gaur egun, legeak ez daude, ez dira aplikatu nahi, batez ere estatu batuen partez, estatu batuen eta daude nolabait adimen artifizial potentenak, eta ez dute adimen artifiziala mugatu nahi, eta nahi duten egiten uzten diete, eta horregia da, enpresa batzuk nolabait gutxienez hasi nahi dutela jartzen marka bat, jendeak jakintezan hori adimen artifiziala sortuta dela, baina kasu askotan ez da horrela, beraz, hori ere kontuan izan, ur marka da, argazki batean
normalan agertzen da norkatu den argazkia eta nolabait zuk gero argazki hori eskarratzen duzunean zure gauza propietarako ez erabiltzeko. Vale? Bueno, kasu honetan adimen artifizial batzuk urmarka bat jartzen hasi dira, jendeak jakin dezan hori adimen artifizialaren bitartez sortu dela jakiarazteko. Vale? Baina, bueno, lehen ere izan dugu, adimen artifiziala tresna bada eta erabilpena guk pertsona bezala aukeratzen dugu. Adimen artifizial horrekin ere urmarka hori kendu daiteke. Beraz, gaur egun kontrolik ez dago eta da pixka katxondeo bat, besterik gabe. Vale, bueno, kasu honetan, DALL-E edo Gemini adibide bezala jartzen digute, urmarka erabiltzen dutenak. Vale? Metadatuak edo etiketak, plataforma batzuk ia gisa detektatzen duten edukia automatikoki etiketzen hasi dira. Bueno, argazkian bertan fisikoki irudian ez da agertzen ikono bat AI letrekin adierazteko adimen artifizialekin sortu dela, vale? Baina argazki horren informazioaren barne badago informazioa nolabait adimen artifizialekin sortua dagoena adierazten duena, vale? Metadatuak deitzen zaio informazio mota hori. Vale? Alderantzizko bilaketa ere egin dezakegu. Irudi bat susmatzen badugu, Google Lens edo TimeEye erabili dezakegu, adibide bezala, vale? Beste aplikazioak ere badaude, eta aplikazioak egiten dutena da, guk ematen dugun argazki hori, interneten bilatzen dute, ea argazki hori beste nun baiten agertzen den jakiteko, vale? Horrelako gauzak. Baina, bueno, sistema ez da perfektua eta perfektua izatetik oso urruti dago, eta, bueno, ez dago erabiltzaileen esku, politikoen eta enpresen esku dago dana, beti bezala, vale? Labur biltzen, bideo da irudi bat gezurra dela susmatzen badugu, vale? 3 galdera hauek egitea komeni da. Lehenengoa, zein da jatorrizko iturria edo nork partekatzen duen informazio hori, vale? Edukia sinetxe aurretik, haren jatorria arakatzen dugu. Iturri garbirik gabeko bidea txundegarri alerta gorriaren seinale da. Horretik izan zuet lehen, WhatsApp bidez zeo zer bidaltzen digutenean, ondo aztertu badago bauka zentzurik pertsonanek hau ere bidaltzea, berak ateratakoa da bai edo ez. Ze berak ez badau atera, orduan balatu beharko dugu, bale, berak bidali dit, baina hau ez da berea, beste norbaitek pasa dio, nondik atera da hau. Vale? Bigarrengo galdera. Baldago anomalia bisualik, entzumenezkorik edo teknikorik, vale? Audion kasuan, erritmoan eda kasu batzuetan nabaretu daiteke, erritmoa ez dela oso naturala, vale? Baina zaituet gaur egungo adimen artifizialak ahots klonazioarekin oso ondo funtzionatzen dute. Vale? Beste gauz bat da, adimen artifizial batzuk eskaintzen dute aukera bat dela, guk testu bat ematen diogu eta beraiek pertsona bat aukeratzeko ematen digute, vale? Hizkuntza ezberdinetako pertsonak aukeratzeko ematen dute, bai emakume bai gizonak eta guietako bat aukeratuko genuke. Vale? Eta adimen artifiziala hori saiatzen da nolabait hizkuntz horren matiz txiki horiek aplikatzen. Vale? Kasu horietan nabaretu daiteke adimen artifizial baten bitartez sortua dela, vale? YouTubeen horrelako kasu asko, bideo asko dauzkazue, tutorialen kasuan adibidez, gauzak nola egin esplikatzen dutena, baina pertsona ez da ikusten. Kasu horietan ez beti, vale? Baina kasu askotan, adimen artifizialaren bitartez, audio hori sortu dute, beraien ahotsare bertan ez agertzeko. Vale? Hirugarren galdera, zer reakzio emozional eragin nahi dugugan, vale? Desinformazioa ez da neutrala izaten, vale? Gure sentimenduak manipulatzeko diseinutua dago. Bueno, gaur egun, errealitatea da, gizartean, ia dana manipulatzeko sortua edo diseinatuta izan dela, vale? Emozioak manipulatzeko. Zentzu honean edo kontrakoan, vale? Baina azkenean supermerkatura baldin bagoaz, dana, bueno, fruta ez, fruta daukan diseina dauka, vale? Baina kaso askotan ere frutari zer egiten zaio? Produktu batzuk ematen zaizkio, frutaren itxura hobetzeko, vale? Eta horrekin gehiago saltzeko, hau da, konsumitzailearen pertzepzioa manipulatzen dute produktu horrekiko, vale? Txampu bat hartzen baldin gauza berdina,
botearen kolorea, produktuaren kolorea, forma, dana diseinatua dago pertsonaren nolabait pertzeptziori manipulatu ahal izateko. Vale? Eta bideoan eta irudien kasuan, azkenean, WhatsApp bidez hobetako zozer jasotzen dugunean, egin barreko galdera bat horrelako zozer izan barko litzateke. Vale? Ze helburu dauka argazki edo bideo edo audio honek, zertarako bidali didate hau, zer erakutsi nahi didate, nire emozioak manipulatzeko bidali didate, edo ze emozio sortu nahi duten nigan bideo edo argazki honekin, vale? Horrelako galderak planteatu beharko gintuzke, material horren helburua topatu izateko eta material horren sinesgarritasuna nolabait topatzeko, vale? Bueno, pixkat nahiko teknikoa izan da eta oso gainetik dana, vale? Honen inguruan pixkat gehiago jakine baldin baduzue, adimen artifizialen inguruan ikastaro batzuk badauzkagu, vale? Bai presentzialak, bai online, vale? Beraz, kazetaguneko webun dauzkazuen ikastaro hauen informazioa, egiretu nahi baldin bazue, vale? Eta ikastaroetan apuntatzera animatzen zaituzte, vale? Bueno, mila esker, vale? Eskerrik asko gaurkoan ikastaro edo italde honetan egotegatik, vale? Galderarik planteatu ez ziazunez, hemen utziko dugu, vale? Hurrengo batean ikustea espero dugu. Mila esker eta hurrengora arte. Agur!